Eguerdion ikusentzule guztioi Bizkaia pilotalekutik. Emakumezkoen Houston torneoaren finala izango dugu ikusgai ondorengo minutuetan. Neskek pelota larruz jokatuko dute partidu hau eta hortxe dituzue protagonistak. Normalean pilotan gorri eta urdin koloreekin gaude ohituta, kasu honetan eta ondoren ikusiko dugun partiduan ere aldaketa txiki batzuk egongo dira, esate baterako berez gorriz jokatu behar luketenak gaur berdez arituko dira eta urdinez ari direnak bauren ohiko kolorez. Hor ari dira berotzen, alde batetik Irazustabarrena eta Maili Mendizabal, bestetik Nagore eta Ane Murga. Beraz, Gipuzkoa Arabaren kontra izango da gaurko neurketa honetan, hortxe duzue. Amaia Irazustabarrena. Mailik atera du. Eta norgehiagoka hasi da, baina beroketan ari dira, berotzen ari dira. Eta Mikel Ayerbe aurkeztuko dugu, lanbide honetan dagoeneko veteranoa, Arrantzaldeon edo eguerdion. Eguerdion. Bueno, Araba eta Gipuzkoaren arteko norgehiagoka. Zer iruditzen zaizu? Zeitxura hartzen diozu? Bueno, hasiera baten, neskak ez da oso ohituta larruz jokatzen, ikusin berra txapeketan zehar nola egokitu dian, eta gero final baten urduritasuna gaber nola lasaitzea eragiten dien, nik uste hor asko ongoala. Baina, ikusi diu bintzat beroketa ona indie eta golpez da bintzat ikusi xio errebotiak gaiatzen, da bintzat ikuskizun politik ikusi dut da. Lehenengo utza Irazustabarrenak egin du, esker hormaren gainekaldean dagoen koltsoi horretara bota du pilota. Beste ezer baino lehen, esan behar dizuegu, joko bakoitza 8 tantora izango dela, eta 3 irabazten dituenak lortuko duela garaipena. Ondo, Maili Mendizabal, eta gero bigarrenez indartzu zetorkion pilota horri, ezin izan dio erantzun atzelari Gipuzkoarrak. Orain honetan ere kanpora, sakez lortu du tantoa Ane Murgak. Ez dakit, neska honek berak eskuz jokatu duen, horren berririk ez daukagu, baina bere aita eskuzko pilotari izan zen, profesional mailan. Berriz kanpoa. Bizaka jarraian. Sakatzailearen meritua, ala errezatzailearen utza izan da gehiago. Utza, gaina bisakiak paetetik ondo erten dituk eta eramateko errezaituan. Baina ez tekai onduen gora, ez tekai ondo jartzen, 3 bata bestearen atzetik. 5 eta huts, lehenengo joko honetan, urdinak aurretik, Arabarrak. Nagore Martin eta Ane Murga. Bai, ondo, dekateatzen paetaldea eta horrela jakentzen nahi de, horrela jasartu nahi izan dudek hor, baina paeta oso behatuta sartu dek eta haure bera. Beste sake bat, hau laburra, marra justu samar gainditu du. Maili Mendizabal. Nagore kondo, Irazustabarrenak ere bai. Nagore. Ondo. Bikain, bi aurrelariak orain. Eta hori zaila zen, ia gaindituta zuen pilota horrek Irazustabarrena eta gora joan zaio. Igual atzela jak eskau bertzian horre, oso goitikan harrapatu pelotata. Lehenengo set hau
edo joko hau amaitzeko, tantu bakarra gelditzen zaie Urdinei, baina pixka bat gehiago lanin beharko dute. Dagoeneko korridunek lehenengo tantoa egin dutelako. Korridunek diogunean, zuek pantailetan berdez ikusiko dituzue. Txapelketa honetako berrikuntzetako bat delako hori. Zake laburra, laburregia. Bai, laburregia, beraz, lehenengo jokoa urdinentzat. Eta izardi askori bota gabe. Bai, ez die hasiera ona eman orlegiak, eta nik uste dut atzelaia bat ipat urduritasun pixka eta idekela pasatzen. Bai, pelota erreza galdu izkik, bi errezkan, ez tegera horna finalazteko, baina bueno, zetan jokaera honego izekak, beste zeta utzetik hasiko ditut, eta dira pixkat izerdi jatzi eta botatzen hasi eta pixkat bildurroiek entzituen. Bai, zu normalean hainbat urtez, nolabait esateko tanteo tradizionalarekin ibili izan zara. Oidek. Gaurko honek, abantailaren bat izatekotan horixe dauka. Bai. Tenisean setetan gertatzen den moduen, bat bukatzen denean beste bat hasi eta nolabait esateko burua ere erreseteatu. Bai, eta hasiera txar bat ez dik horren beste pixatzen ez da partiduan. 45 amarreta bat edo 12 azte bat ja partidu oso aldapan gola jartzezaik. Eta hemen, bueno, zet bat galdudek, baina urrena 8 eta 7 azten batek banakuakin jartzeaiz. Orduan, bueno, aukera ematen dik partiduan sartuta eoteko, naiz da hasiera txar bat izan. Sake luzeegia egin du orain Maili Mendizabalek, baina hemen beste bat egiteko aukera izango du. Gizonezkoetan ez, baina emakumezkoek badute aukera hori. Nahi gabe egindako tantua. Eskapa da hor Zabalaldea. Bana. Hortxe. Ez du palarekin ondo jo pilota hori, baina txapagainera eta Zabalera atera zaio eta... Egarra erantzuna guain. Eta txapara. Txapara. Agore Martinen pilotaka da. Mendizabalen sakea motzegia. Binako berdinketa. Bigarren joko hau behintzat, lehenengo baino parekatu hau doa. Lehenengoan sakeari erantzutekoan Maili Mendizabal gaizki ibili da. Oraingo honetan Aidez Iazustabarrenak utxe egin du eta 3 eta 2koa Arabarrentzat. Justuan sartu da. Egarra pelotaka da hau. Eta Maili Mendizabalek ezin eraman 9-tik. 4-2 berriro ere urdinak abantaila hartzen ari dira. Bai, ondo mantzio. Hau. Ane Murga. Gozatu du, baina gehiegi. Ohiko koltsoira. Ikusten nahi nauke gehien bat pegapaloika gabe da biltzala. Nik uste dut oitu gabere bai, Gomez ibliko dituk eta nik nire hitzi jade, baina paleta larruz da paleta zibiltzeko pixkat nik pegapalo pixkat botako nitxon behintzat. Pilota zitala zen hori eta oso gora joan zaio Maili Mendizabal zaldi bitarrari.
5 eta 3. Ane Murgaren sakea, gero berak durrengo pelotaka da ere, eta Nagore Martinek goitik etorkion pelota horri ezin izan du eraman. 4 eta 5. Bai, horratzelaiak eskatu bertzitxon, tegia eskatu joan edo ez. Prezitxon bintzat hor jotzeko. Oiurik bintzat ez dugu entzun. Bai. Iazostabarrenak atzera, ondo Ane Murga, Amurrioko atzelaria, Nagore Martin, Gasteiztarra. Berriro Nagore. Handizabal, ez du gozatu, baina iritsi da, eta gainera horrelakoetan, gehienetan jagi txarra egiten du, horregin duen moduan, eta orain Ane Murgak kale egin du, bestelako ondo kokatu edo uste baino bote laburrago egin diolako pilota horri. Bai, bote labur xamarra intziok eta ez tegiritxi. Hortxe, erreazionatu duenerako berandu zen. Bosna! Luzeegia, beste aukera bat izango du Zaldibiko atzelariak. Irazustabarrenak gorputz eta harinmaz jo nahi zuen pelota hori, baina pasaren ertzarekin jo du eta kale. Nagore. Zegarra. Bueno, pilota hauek ez dira, hainbeste ateratzen eta beti ere kontrolatzeko errezagoa dira. Ondo junde Gordila, oso ondo. Errebotea, ea, ez. Garra pelotaka da. Bai. Horrelako erreboteak eramateko koordinazio ona behar da. Ona. Gara, sakia hori luze, iritsiko dek. Kantu bakarra, falta dute Urdinek, bigarren joko irabazteko. Nagore Martinek utxe egin du errebesez sartu da pilota horretara. 6. tantoa gorrientzat, 6 eta 7, oraindik hemen ez dago ezer erabakita bigarren joko honetan. Hortxe duzu, errebesez, balaren ertzarekin nola jo duen oso garbi ikusi da errepikaldien. Sakez, egin du tantoa bikote gorriak, irudietan berdeak, beraz, zazpina, eta emozioa pilpilean. Sake hau erabaki garria izan daiteke. Ordoa. Onarek. Errebesez erantzun dio Ane Murgak. Asustabarrenak indartu. Garra, pelotaka da. Erantzun ere paregabea. Asustabarrena berriro atzera. Hau ez da hobea. Ondo Ane Murga. Aien Elizabal. Nagore. Amaia. Nagore berriro indartu. Aidez. Allí. Nagore goitibera. Beharra, haude. Atzera, Irazustabarrenak. Ane Murgak oso ondo. Orain arteko tanturik. Bai. Politena, zalantzari gabe. Hori ez da iritsiko eta bigarren jokoa gorrientzat. Beharra, tantua. Beharra. Bai, lehen esan diuna, bana jartzeituk eta lehen da biziko zeta aztuta. Eta guain ja beste maila bat ikusi du, Pareko eta zurion gehiago, nik uste dute ja finalean sartu ditu eta ja indarrak berdintzu ikusi ditu. Hortxe, ikusi duzue, ikusten ari zarete azkenengo pilotaka da horiek.
hori oso zaila zen eramateko eta zortzi eta bat galdu dute gorriek lehenengoa. Kolorik edestu izan, uz gehiegi, bigarrenean ostera gauzak parekatuta egon dira. Urdinek hirutantuko aldea lortu dutenean ematen zuen bigarren hau ere euren ganatuko zutela, baina azkenean ez. Azkenean zortzi eta zazpi galdu dute, beraz banako berdinketa eta txapeldun izateko 3 joko irabazi behar dira. Orduzue, Maili Mendizabal, Zaldibikoa, Gipuzkoarra, 25 urte, metro bat 75 zentimetro, 70 kilo. Eta hau, Amaia Irazustabarrena da. Hernaniarra, horrek ere 25 urte ditu. Egin berriak, aste honetan hain zuzen. 3. jokoa. Erantzun txarra eman dio Maili Mendizabalek, oso gora eta era bat desbideratua. Sake askotxo jasotzen ari da azelari berdea. Eta gaina 3 gantzeko izan dituke, paetetik ondo erten da, eta zailauak eraman dixi, baina eskubi zaideke zailatzen hor. Eta hori, gora. Goiko txapara. Ba... 3. jokoko lehenengo 2 tantuak sakez egin dituzte Urdinek. Nagore. Ondo. Irazustabarrenak bikain. Anemurgak ere bai. Denetarako aukera dauka Irazustabarrenak. Anemurgak erantzun paregabea eman dio. Berriro Hernaniarra. Ona, oso ona. Hau, benetan zitala, hor errebotean zai jalditu zitekeen, baina edozin kasutan pelota hori oso zitala zen. Bai, 2 pelotak da oso zona jodizki, gehen pale goxo-goxuak da pelota bixi ertetzen izako. Hori oso zaila zen, oso zaila. Nagore gatzera, Maili Mendizabalek erantzun, erpaka da indartua, bai. Nahi gabe, baina bole hori txapagainera atera zaio Nagore Martin Gasteiztarrari, eta tantua lortu duera horretan, 3 eta 1. Ona. Tantu, benetan bikaina Hernaniarrak lorturikoa. Ez dakit naita izan den, ez dut uste. Nik edu eukidia, baina beak kinu eintzio barkamen askau ziok. Nik edu eukidiat, aber horta jundan edo ez. Ezin hobeto atera zaio, hori bai. Anemurga. Garra, eskerka da. Bai. Eta Nagoren alegina alperreko aide sartu da, baina kontrakantxan dagoen sare horretara joan da pilota. 3. 3. joko honetan. Anemurga. Irazustabarrena. Hor, bata beste traba egin diote, baina atzelariak pilota hori jotzeko hastia izan du. Ondo, paetetik hor. Ondo, defentzan. Ez garra hau. Ez hoixe.
lehenengoan utzi egin du, gero... Saiatu de berriz. Bai, errebotearen ostean saiatu da, baina ez du lortu. Lauta hiru, Urdinak nagusi. Nagore. Irazustabarrenak gurutzatu egina izan du pilota hori. Txapapera joan zaio. 5-3. Sake luze egia. Beste bat egiteko prest. Ane Murga. Berriro Amurrioko atzelaria. Ane Murgak Aidez eraman nahi izan du pilota hori. Gora joan zaio. 4-5. Hortxe duzuen. Pelota nola jo duen eta zein tokitara bota duen. Bi horrela jasartzeian, nian aire ez da mina ditukiten hor enpalatzen nahi dituk ondo. Hor bestela, bai. Baina bai, oso ondo. Ondo, defentzane. Garra. Bai, Hernaniarrak oso ondo sartzen du, bere pala. Aile Mendizabal, ez du gehiago Nagore. Berriro atzelari Gipuzkoarra. Garra. Bikain. Errebote garbila, Oso garbia. Eta garra. Ez zinereman Amaia Irazustabarren. Bai, hor bi aurrela jakaditu pixkat, segun zeinek erasotzeiken, tantua haren menperatzeik. Bai, eta biek ere pilotaka da bizi-bizia dute. Bai, enpale oso ona, eta aire ez gaina oso ondo bilatzeile pelota, eta oso ondo ditu. Amaia. Garra. Ez hoize, ez. Garra pelotaka da. Pilotaria baino bizkorrago. Bai, oitxarradek. Bai. Oitxarradek. Sake motzegia. Bai, momentu txarrian, Bai. 7-5. Beste joko bat irabazteko zorian Arabarrak. Garra, eskerka da guain. Nagoren aidea ere bikaina. Baita. Haure, bai, paetak gaina. Aserantzuna. Bagora. Bai. Eta 8-5. Pena zeba erantzun oso ondo sartu igor eskerra PAP indazitxatorren paetetik eta oso ondo sartu dik, baina txapa. 2-1. Urdinak aurretik. Beste joko bat irabazten badute Arabarrek, Nagorek eta Murgak, custom txapelketa hau eurentzat izango da. Eta sari politak daudela esan behar. Hau ezaie txapelik emango, beharrik ere ez dute, baina bikote txapeldunak 500 euroko saria izango du, eta galtzen duenak 300-ekoa. Ez dago gaizki. Ez, zertzio gaizki. Zertzio bat ere gaizki. Hirugarren set edo joko honetan izandako pelotakadetaiko batzuk ikusten ari zarete, batzuk onak, beste batzuk ostera huts egindakoak.
Epaileak Iker eta Ander Gutierrez prest daude eta hasi da laugarrena. Eta ez da batere ondo hasi Gipuzkoarrentzat. Berriro ere sakez kale egin duelako Maili Mendizabal. Gero Maili guzti diat eskua nola idan paetian pasatzen. Horretik antzeman diate izerdiak ino gabilela eta ez dikela pala ondo heltzen. Horretik tea palo puntxuka botako hasian, arazori kendiko zian. Behar bada bai. Aholku hori eman beharko diozu. Partida bukatuta gero. Nagore. Maia zausta barrena ondo. Nagore berriro. Aukerakoa Hernaniarrak. Eta baita aprobetxatu ere hori eramateko. Ezin dugu eraman. Bana. Laugarrenean. Maili Mendizabalen sakea agian luzeegia izango zen, baina aire sartzea erabaki du Nagore Martinez. Pelota horiek horrela bueltaka eta erortzen diren horiek. Bat indarri gabetortzen dituk eta poliki paetaldea sartzen. Honek ezkerra dik eta baino eskubila sartu dik eta beharra defentsa. Nemurga oso ondo bai. Eta kale egindu Nagore Martinek. Aidez bikain dabil neska hau. Gasteizko aurrelaria, baina oraingo honetan kale egindu eta berak ere ezin du sinistu zer gertatu zaion. Harridur arpegia jarri dik. Luze. Oso luze. Ez tekai asmatzen, konfiantzai gabe. Zebilek eta motz, luze eta asmau ezin ikan. Nagore aide sartu da. Edo errebes ez. Garra. Nemurgak ez zineraman. Eta horrek pilotaria bera ia gaindituta zuen goitik. Eta alegina alperreko izan da. 3 eta 2 gorridunak aurretik. Gutxitan izan dira, Bai. Ama. Bai. Bigarren bote. Bigarrena egin da gero. 4 eta 2. Hortxe dago, argita garbi. Bigarren jagia egin eta gero. Jodu pelota Nagorek. Eta sake luzeegia berriro ere. Zaldibiko atzelariak. Garra, airia, goitikan. Epe. Hor utz egin du eta susto galanta hartu dute bi aurrelariek. Erditi pasatu zaie pilota hori, baina bietatik baten gorputzera joan ziteken. Hor ikusiko duzu. Utz egin du eta horrelakoetan aurrean edo aldamenean daudenek beti izaten dute arriskua. 5 eta 2. Sake, haure, luzeegiaz, baina Nagorek aidez konfiantza handia dauka, berriro erakutsi du, Mendizabalek indartu, errebesez, bikain, Nagore Martinek. Ona pilotaka da. Nemurgak iritsiko da, bai. Nemurga, ondo. Errebesez, bikain berriro ere Nagore, eskerrez. Atzelari Gipuzkoarra. Kantu honek balio handia dauka. 5 eta 2, ari baitira berdeak edo horriak moduan aurretik. Kanpora joango da, bai, kontrakantxara. 6 eta 2. Ize ondo jundeken horrela bigarengo kuadroa jundeke airian bilea da oso ondo. Oso ondo. 5. jokoa gertu dago. Bai. Oso gertu.
Bai, alde polita hartu dira, ja bi tanto besteik ez zire falta, da nik uste jate berdinketan goala hemen bai. Fuerte zerriek, Indarez behintzat. Bukadutakoan esan behar diozu. Pegapalo gehiago eta indar gutxiago. Indarra berosio. Hori. Haure bai. Ba bai, oraingoan falta. Bigarren pasa izan denez, falta. 3 eta 6. Sakeari ondo erantzun dio Zaldi Bitarrak. Ordoa, orain ezin eraman, esker horman sartu zaio pilota hori. 4 eta 6. Arabarrak gerturatzen ari dira. Eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Urdinek joko irabaziko balute. Eurak izango lirateke txapeldunak. Eta bestelakoa gertatuko balitz. 5. jokoak erabakiko luke. Custom torneo hau zeinen zaten. Ane Murga bikain. Beste bat. Mira, Zustabarrena ere bai. Ane Murga. Oso ondo. Ezin hobeto. Barruan. Ane Murga. Haze defentsa egiten ari dan. Nagore. Adi Mendizabalek oraingoan gozatu du. Errebesez. Bai, sartu berratzen. Bai. Ez zuen hori egin nahi. Parkamena eskatu dio, baina nik uste horrelakoetan parkamena eskatu beharrik ez da. Ez, eskapada izan. Ez tantu ederra izan da. Bai. Suerte pixka deukidik, bai. Baina, ez tek eskapada eki honor. Ez. Eta behartuta zitxon, atzela jantzak eguan bate pelota xamurra gehatzen eta oso ondo sartu degor. Bai, gero berak uste baino hobeto batera zaiola hori bai. Orain, Amaia gutxo egin du, bere atzelariak gora eta 6. Esan du 5. jokoa gertu zegoela. Ez dakit ba, orain ez. 6 eta 2 bizak luzein dixik goratuko dek, Bai. Olako geho galtze badi guain goratuko dek. Hanka honak. Bai. Hanka honak. Haure bai. Iztar sendoa ditu Nagore Martinek, Ane Murga, oso ondo. Pelota oso txarrak ematen nahi goran atzetik, Haure bai. Bai. Jetxi. Ez dikazma hortxe zitxon zai. Bestiaren pilotakadaren indarra aprobetxatu du baina Nagorek. Bai, eta hau oso ondo. Ba hor dago. Behatzira eta gaina paetian sartu dik, ezker paetian sartu dik, 5 tanto jarraian Urdinek. Eta orain, tituloa, nolabait izateko, tanto bakarrera daukate. Mas bola dau. Baina bestiak eurosekatek, berdinketa. Baita. Nagore. Oso ondo jatxidik horrea. Bi aurrelaren arteko leia. Hor dago. Adi Mendizabal ez dut alarri, kanpora joan daiteke. Barruan da. Oso pelotaka da hona hau. Baina, eraman goik. Bai, ez. Ba, hortxe bukatu da. Ez zuen horrelakorik gertatuko zenik ematen. 6 eta 2 egon dira. Gorriak, kasu honetan berdedunak aurretik. Eta 6 tanto jarraian egin dituzte Arabarrek, Urdinek, beraz. Custom torneo honetako irabazleak. Asko faiatu dugu baita horrela, baina gero azkenean... Urdinak izan dira. Gehiago peloteatzen, gu gehiago sartu ditugu onera eta azkenean irabazi dugu. Sorionak, Ane. Bai, Anek defentza oso ona indikatzetik da geho aurrelaiak airea pilak, aurrelaiak pilak oso aire dotoria zegatek eta pelota bixi bilile.
sé, a ver si me lo puedo llevar yo, pero creo que os toca pagar la primera ronda. Ba, torneo honetan, emakumezkoen custom torneo honetan, Paletas Larruz jokatu duten txapelketan, arabarrak nagusi, hane Murga eta Nagore, hiru joko eurentzat, bat besteentzat, hemendik lasterrera, gizonezkoen Bizkaiko txapelketa irekiko finala eskainiko dizuegu, eta hor protagonistak Darden eta Ibargara izango dira alde batetik, Nekol eta Gordon bestetik, baina hori hemendik lasterrera izango da, ea aurrez emakumezkoekin elkarrizketa bat egiterik daukagun. Ba, bukatu berri den partidu honetako bi protagonista-etako batzuk hemen ditugu, eta eurak agurtuko ditugu, eta euren iritziak ezagutu ere bai. Hane Murga alde batetik, Maili Mendizabal bestetik, hane Soriona garaipena haitik. Eskerrik asko. Bueno, zenbat temporada daramazue Paletas Larruz jokatzen? Paleta Larruz izan da nire lehen kampeonatoa, aurten hasi naz, eta, bueno, a gusto, bai. Baina gehiago horitzen zara gomaz, ez da gomaz jokatzen? Bai, ni gomaz beti egon naz gomaz jokatzen, eta, ez la teknika. Bai, dene den, zein duzu gustokoago? Ba, ez dakit, paletakoera, oso bizkorra da, eta, no sé, badu bere xarma, ez da? Bai, saiagoa da, bueno, nire ez saiagoa da, ez dakit, baina gusto, asko gustatzen zai, bai. Segituko naz entrenatzen paleta kuero eta paleta goma baita. Zure aita, eskuzko pelotari profesionala izan zen, ez dakit, bera den zure bultzatzailea, zure maixua? Bai, atzo, berarekin joan nintzen entrenatzera paleta kuerora, eta oso ondo, bai. Orain Mailerekin izango dugu. Maili, non egon da partidu honen gakoa? Behar bada sakea ateratzerakoan eta erantzuterakoan ezaretela oso txukun ibili? Bai ez, ni hasieran nervio jotan egon, hasieran ondo zinea sakatzen, baina gero sake bat falta inet eta aurreko partu nahi bola pasatzen zaiten. Bat falta hain, urrungoa luze eta bigarrenaren luze, eta faiok inozko ez da partu iraztik. Azkenengo, laugarren jokoan, 6 eta 2 aurreratu zarete, eta gu hasi gara esaten, bosgarren jokoa oso gertu ikusten ari gara, ze gertatu da, 6 tanto jarraian eurak egiteko? Bai, 6 eta 2 aurreratu gara, eta hortxe ikusi argi pixkatez, eta ustez, tanto hortan falta inatela saketik, eta gero jaiak 3 eta 6 jarri dira, Amaiak eta biok beste pare bat falta ditu, zeina, eta hortxe onda. Behar bada, 6 eta 2, laugarren jokoan 6 eta 2 galtzen joan zaretenean, orduan bai pentsatu duzu beste joko bat jokatu beharko zenutela. Bai, noski, urduri jarri gara eta esan dugu, venga, a tope, zeno, bai. Beste alde batetik, lehenengo jokoan, ez dakit urduritasunagatik edo hotz hasi zaretelako, ia ez duzue tanturik egin, bat egin duzue, txiripas nola baita izateko. Bai ez, hauseran nik ez duzera nerviosan egon, Larruz aurrenoko txapleketa da, lau entrenamentu indatorri naiz, orduan, eta frontoiak asko esategu zizurkien entrenatzen dut, eta frontoia asko zegeldigua da. Eta hemen frontixetik asko zegeio batatzen da pelota, eta pelota jan iten ditun. Osa, ikusi joan, jan iten ditun oso motz gaitzen ditzen. Eta ez zinun ez pelota bat tenpalau. Eta horla, imposiblea. Hala ere, Paleta Larruz jarraitzeko gogoz, ala gomaz nahiago? Gogoz bai, baina ordu sartu beharrazkegu. Eta gomaz, ez da, egide ordu gude sartu ditu, gu beti gomaz zibiltzen gara, eta asko zerrexagoa itzen zaigu ez. Veloziadek zer esan handiak, Larruz pelota oso bizitortzea, eta palai ezpei ez ondo justen, ez da iatzen frontixa, asik ordu sartu beharrazkegu. Nio bai, gogoa bai, seitzeko bai. Bale ba, mila esker, zorionak txapeldunei, zuek ekin lanean, eta hemen atzean ditugun gizonezkoi parkamena eskatu behar diegu, elkarrizketa egiten ari garen bitartean, eurak ezin dutelako beroketarik egin, baina laizter ikusi ahal izango dugu euren partidua, beraz, oraintxe arte ikusen zule hoi.